Gabon guztioi, ongi etorri uda pasara zer modu zaudete. Uztaiak 21 gaur. Eta Madalena, ja gainean ditugu, herri batzuetan hasi zarete dagoeneko ospakizunekin. Prestatu, gaur gurean azebi gonbidatu artistak, goitik beraino. Gaur gurean dira, Paula Bujanda, koreografoa, eta Koldo Labarri, aktorea. Asteragoaz, uda pasa, guazen! Kaixo Gabon denoi, zer moduz... Ai, bai, txalo! Txalo. Karo. Zuri. Eskerrik asko, ari zer moduz. Oso ondo, ni zer daukagu gaur nera? Ai, adi, gaur koreografoa dator. Dantza, horrela da ni. Lehengo nos ondo egin zen duen, bai, Alex Arduirekin. Bakizu gainean, nire lehengo dantzak gure gaurko gonbidatuekin ikasi nituela? Badakit. Gero kontatuko diguzu pixka bat, bale? Orain ere oso onditu duta. Berotzen jun, venga, barrara noa, ea, gaur malbadik performancen bat edo prestatu ote duen, ez bera pajitakin dago, hemen bere koktelekin. Gabon malbadik! Gabon, ez duzu gaur... Performatu, nire, hemen iten duen guztie benetakoa da, bihotzetik, edo honek ez du performanzi behar, nahiko dantza intzen duen, zuk hemen osteunen danak iston kusia da indautzen duen, gaur, asteren asua behazte deun. Bale. Eta gutxitik gehiago jungo geha. Bale. Konforme? Osondo, ze txintxo etorri zea malbadi. Astelenetan formala izaten. Arritzekoa, koktela prestez? Martxan. Bale, osondo. Venga, gure reportaria ikase egitera noa, badakizue Euskal Herriko herri ezberdinetan dabiltzala, Malen Altuna, gaur mutrikuko jaietan hasi berri dira, ez da, Malen, Gabon, zer moduz? Gabon, nerea, bai, hasi berri dira, Malen jaiak, nire jaiak horregatik etorri naiz mutrikura. Gaur bertan jaiak hasita, baina, badakit asteburuan motorrak berotzen hasi zirela, hemen txego nintzelako, eta badakit baita ere jaiak potente datozela, hemen gaurtik hasita zuzeneko musikaz gozatzeko aukera izango dugulako, tanborra da ere egongo da, begira jendeak nola hartu duen eserlekua tanborra da ikusteko gero, eta, bi historio unkigarri entzuteko aukera bikaina ere izango dugu. Adi egon zaitezte, gustatuko zaizuelako gaurkoa. Oso ondo, Malen, eskerrik asko, gero arte orduan, eta bestetik gaur erreportari berri bati ongietorri eman behar diogu. Jonkas, Errenteriatik, Gabon, ongietorri gurera, zer moduz? Gabon nerea hori da, Errenterian gaude, Madalen jaiak hasi direlako, eta non nobe, nire lehengo zuzeneko konexioa egiteko. Ikusi dugu txupina, egon gara txupinerarekin, eta ikusiko dugu baita ere, Errenteriako abesti ezagunenaren historioa. Beraz, gaur, zelako uda pasa daukagun. Gero gaude? Ondo, gero arte orduan, Jonkas, eskerrik asko, eta gonbidatu noa, badakizu gure gaurko gonbidatu, eta goneko prest egongo dira ziurrenik, beraz kanpora noa, beraien gana, bi artista, goitik behera, bata koreografoa, eta bestea aktorea, aktore ezaguna. Ziur asko noizbait ikusi duzuela pantaila handian, txikian, leku askotan. Gabon, Koldo Labarri! Eta Paula Bujanda zer modu? Gabon! Oso ondo? Bai? Posik. Posik? Bai? Biak lan askokin, azken aldian, gauza asko dituzue kontatzeko, sofatxo horretan, baina nabizi, zer modu zaudete, zer modu daudera? Ondo, nire da oso lasaia, beraz oso gustora. Bale, lasai, zurea? Hemendik topera, lan. Ensaiatzen eta topera. Bale, oso ondo orain kontatuko diguzue, zuen historia guztia, ze asko duzue kontatzeko. Bagoaz barrura? Bazen sofara, venga, torri. Zue guztiokin, Paula Bujanda eta Koldo Olabarri! Zurimen, dukote, mentxe. Sofan. Bueno, ze posta. Zer moduz, ondo orduan? Oso ondo. Lasai, Koldo, udara esaten didazu, baina, ikusi zaitu azken aldian lan askorekin, ez da? Egon dira momentuak lan gehiagokin, beste batzuk ez, baina, posik. Posik? Bai, posik, bai. Bale, oso ondo. Paula, zuek aldiz, Pausoka Arantza estudioan, zer nolako albistea. Kontaidazu, nora zoazte, Arizonara zoaztelako? Urrengo ostiralean. Urrengo ostiralean. Pasata. Bale? Bai, Arizonara goaz. Arizonara zoazte, txapelketa batetara. Bai, hip-hopeko munduko txapelketara goaz. World Hip Hop Dance Championship zoazte. Arizonara, baina zer da? Eta nola bapatean, bai, oraindik zoratzen. Apirian izan zen Badalonan hor egin genuen Espainiako txapelketan parte hartu gendun. 3. postuan gelditu zen? 3. postuan geratu ginean, zoratuta, ze lehenengo urtea da aurkezten garela,
urte pila daramagu, txapelketatan parte hartzen, baina urten txapelketa hau mundiala da, eta bueno, esan genuen guazen. Eta guazen ikastera, lehenengo pausutara. Eta batean, 3. postua lortu genuen, da zuzenean, Arizonara, ostiralean. Eromen bada, esan behar da hau, 17 urte bitarteko dantzarientzat dela, ez da, kategoria horretan, izan zarete estatuko 3. Saria jaso eta gero, txapelketa hori bizita gero, zer, osea, nola gestionatzen duzu, zenbat emozio, zesan dizuete ona etortzean sariarekin? Osea, ez dakit nola esan, baina izan da, imagina, zu gora, bera, behin irabaz eta, osea, behiratzen ginen batzuk besteai, osea, ekibokatu india. Nola, osea, benetan, bagoaz. Eta, bueno, neskak, parte hartuten neskak, zoratzen, gero etxera iritsi, gurasoekin hitz egin, eta zoratzen gurasoak, ostras, orain araño jun beharra, bidaiak ordaindu, han 10 egun pasa behar dira, eta, bueno, horrazten dira ere bai, kaosa pixka bat, guztia antolatu behar da, eta ez da erraza izan. Eta ez dugu laguntza asko jaso ere. Horren inguruan hitz egingo dugu, sakonago, Koldo, zuri dantza ikuskizunetara jutea gustatuko zaizu ere bai, ez da, zu artista bat, zea? Bai, bueno, dantza gustatzen zait. Txapelketetara ez naiz joan, dantza txapelketetara, baina dantza gustatzen zait. Dantza gustatzen zaizu. Seguru nago, honekin asko disfrutatuko dezula, ze Paula Bujanda bere dantzataldearekin etorri da, hemen dira, eta gaur, Arizonara eramango duzuen ikustaldi horren zatitxo bat, honea ekarri duzu, ez da? Bai. Paula? Bai. Hala da? Goza ezazue. Etxekoak ere bai, zuekin hemen Pausoka Dantza Estudio. Oso onak! Paula, eske ikeragarri ondo dantzatzen duten eskek lan asko dago horren atzean, entxegu pila bat, akademian, eta izugarrizko erronka aurretik. Ostiralean zoaztea Arizonara, mundu mailako talde batzuekin lehiatzera. Nongo jendea bilduko zarete badakizue? Bueno, mundu osoko lehiakideak daude, 55 herrialdetik, beraien kategorian 60 talde Arizonan, erronka izugarria da, baina indartsu gaude. Pentsatzen dut horrelako txapelketa batetara jun aurretik ez, bat informatu behar da.
ikusiko zenuten, zeintzuk diran parte hartzaileak, nortzuk diran, ez, beste taldeak, lehiakurtasun asko dagoelako, eta batek ikusi behar du arerioa zein dan, ez? Egin dezu lan hori ere, bai, egiten da? Bai, ez du, dantzaria zarenean, mundu hontan murgiltzen zarenean, hor daukazu, ez? HHI ditzen dugu, ez? Hip Hop International izena du lehiaketa hau, eta zuk beti daukazu hori buruan, eta hori da zure ametsa horreaino iristea. Guretzat honea iristea da, olimpiadetan bezala parte hartzea bezala da. Beraz, ezagutzen ditugu bai talde osoak, herrialde osoak, zentzuk diren obereagoak, eta zentzuk dara, bueno, zeinen kontra nahin behar dugu hor lehia. Adibidez, herrialde, ze talde? Asiatiko guztiak, bueno, izugarriak. Maila asko dago asian orduan, ez da? Oso profesionalizatua gainea. Bai, beste mundu bat da. Bale, oso ondo. Koldo dago horrela? Zelako enbidia. Como nintzateke ari sonara. Ikustera, bai. Edo adibidez, imaginatu pelikula bat, edo proposatzen dizuela horrelako proiektu internazional bat. Parte hartuko zenuke Koldo itxuan, pentsatuko zenuke? Hombre, printzipioz norbaitek esaten bai nahi oso Arizonara etorri pelikula bat grabatzera, noski jongo nintzatekela. Buruz, ez da? Bai. Osa, irakurriko nuke gidoia eta hori, baina printzipioz bai. Bai. Etorri, nebel maizu, coach bezala, etorri. Bueno, nik uste, a ber, Koldo, zuk aktore bezala lan egiten duzu, antzesten duzu. Dantzatu esan dezu egiten dezula. Abestu ere bai egiten dezu. Osa, nahiko kompletua zean. Nik uste eraman aldezuela, Paula. Bale, jazta. Ez? Punto. Venga. Betikatea eta bilatuko dugu hor. Venga, dugu team bat. Tiket bat eta ingo dugu zeo zer. Bale, jazta. Oraingo zegia da, Koldo, Bellas Artes telesailarekin arrakastatxu zabiltzatela, bigarren denboraldia dagoeneko, estrenatu duzu ella? Bai, pasan urtean. Pasadan urtean estrenatu zen? Pasadan urrian. Zer moduz, azken lan honekin? Ba, oso posik. Ze gainera da, ni da bigarren aldia lan egiten duela zuzendari hauekin, eta eske proiektua zoragarria, eta ni aurregotea iruditzen zait, estatu mailako aktore potentenekin, orduan niretzako esan da opari bat. Adibidez, zeinekin egin dezu lan, ezagutzen zenula aurretik bere lana, eta igual, ez dakit. Ba, egin dut lan, Jose Sacristán, Ángela Molina, Ana Wagner, Eloy Azorín, Dani Rovira, eske hor dagoen elenkoa da kristona, bapatan da, betianik ikusi izan ditudan aktoreak, orain nire proiektu berdinean. Zaude honenekin jokatzen, osea, ez? Liga gorenean, estatu mailan esango genuke, ez? Bai. Batzutan hasten zait, baina bai. Aztutzen zaizu, ja. Bai, ze gero normalizatu duzu bai, eta gero, bastakit, pasatzen dianan gauzak ja pasatu egiten dira, baina egia da, atzera biratzen duana, ez dut, como, ostras, babitu non egon nahi zen, ez? Baina adibidez, zure karrera profesionalean nabaritzen duzu horrelako proiektu garrantzitsu batean parte hartu ondoren, lan eskaintzak beste kategoria batekoak direlako, edo ez? Edo jendeari ere aztu egiten zaio zuri bezala? Ez, eske gero gertatzen dena da, orain serie asko daudela, plataforma asko daude, orduan bebai, jendeak, ez dakit jendeak, edo, orokorrean, harin pasatzen gara beste gauza batera, ez? Eta aztu egite ditugu gauzak, eta ez zait gertatu izan zait, bai, igual froga gehiago egitea, kastinak, baina ez, proiektu hola potenterik ez aitatera. Egiten duzu, egin duzu antzerkia, egin dituzu filma telesailak, telebistan ere aituzea. Zer geratzen zaizu egiteko, edo badago zerbait bereziki Koldo esango zenukena baitu? Ontarako deitzen banaute? Edo ez? Bueno, egia da, medioak ezagutu izan ditudala, niretzako gustatuko litzakena da pertsonai interesgarriak egitea. Egia da, antzerkian denbora gehiago mandu dala, eta hor bai izan ditudala pertsonai, ez dakit potenteagoak, edo bai mami gehiago izan dituztenak, eta igual telebistan aritu izan naiz, Bellas Artesen bai izan un pertsonai potente bat, baina gero askotan agertzen gara proiektutan 5 egun, eta orduan gustatuko litzakena da igual izatea pisuzko pertsonai bat, baina landu ahal izateko pertsonaiaren ibilbide guzti hori, ez? 5 temporada luze adibidez. Bueno, zergatik ez da, claro, ulertzen dut. Paula, Euskal Herrian ez dakit sekula egon ote dan dantza talderik horrelako txapelketa internazional batean parte hartu duenik, dantza urbanoan esan nahi dut, Badago, Iruñan, badago talde bat, Taupadak izenekoa, eta beraiek lortu dute mundialera jutea. Nik ez dut, estatu mailan, Bartzelonan ere badago beste talde bat,
baina horiek izango ginatekela lortu ditugunetareko batzuk. Esan nahi, estatu mailan ere jende gutxi dago, ez? Maila hortan bai. Eta zuek zuen akademia Irunen duzue, Irunen. koka dezagun, Irunen, Gipuzkoan, eta akademiara doazen dantzariak, eta kasunetan txapelketa internazional hortara doazen dantzariak, ikusi ditugun neska gaztetxo hauek dira, danak euskaldunak? Batezik, lehiaketan honetan parte hartzeko ingendun casting bat. Bale. Gu normalean ez dugu castingik egiten, beste lehiaketa batzuetan parte hartzen dugu, eta normalean ez dugu castingik egiten. Normalean ez dugu castingik egiten. Nik ulertzen dut ere, hor lan asko egiten dutenek, lana egiten badute, lortu dezaketela ez, ondorio politak. Baina hau, proiektu berria zan, eta, bueno, eta ingendun casting bat. Eta etorri zan neska bat Kantabriatik. Eta hilabetero etortzen da Irunea, asteburu osoa pasatzera, hori 16-17 urte izango ditu, ikasten, eta bere amak ekartzen dio kotxez, eta goten da asteburu osoa gurekin entrenatzen. Hori da pasioa. Hori da pasioa. Pasioa, totalmente. Eta etxera buelta, eta bai. Eta gurasoen partetik ere ze implikazioa eta ze garrantzitsua dan. Bai. Babes hori ematea. Babes hori, eta bere alboan egotea, eta bere, ametsekin bidea egitea. Zoragarri eruditzen zait. Kantabriatik azkenean, ez? 2 ordu, eta loiteko lekua bilatu, eta horrek daraman guztia ere. Gastua, denbora, bai. Ez da guztiak euskaldunak, bai. Vale. Bueno, ez dakit dantzariren bat beharko bazenu, lo que sea, nik ideia bat eman aldizut, ze dagoeneko uniformea badu. Bera malbadi da. Igual dantzan ez dakit, baina xalatu bada, eta uniformea badezu. Azkenen dantza era askotan leike, uniformea ja badaukat, eta, nik Alex Arduire inbiritan gelditu zen, hemen dauzketen mugimendukin, baina, nik uste dut zuek nere gandi nahi dezuen artea koktela dala, ez da? Zuen gaurko kontratuan ordainsari bezala oizeon. Eta pixkat pista batzuk emango dizkizuet, bai? Gaurko koktela, badakizue uda pasan zehar gabiltzala beti, udako termino itan iluna barra izan genuen, egun sentia izan genuen, gaurkoa da ondartza freskoa. Ez hola torre viejako ondartza, ez, fresko, bai? Ondartza freskoa. Eta, udapasako zale sutsuenek dakizuen bezala, eta unuzkio zuen etxetan ja sekulako estoka egiko dezue, gaurko osaiak ere. Hombre... Naranjazukoa. Claro. Ananazukoa. Claro. Gure Andaluziako futbol talde gustokoena. Granadina. Eta baloratzen nahi naiz, berriz ere suhiltzaien jetxiera hori gaur ere. Ez dakizuen antzal lasai, gero ikusiko. Ze espektakuloa da noi. Eta La Cruz del Gorbea gure gaxioxie. Gaxioxie, oso ondo. Uste nun ja bukatuko ziazuela, gaxioxie, gure gaxioxie. Orduan hau dena, proportzioketak ero esango dizkizuet, baina zuek gelditu izenarekin, ondartza freskoa. Freskoa, oso ondo. Torrevieja ez? Ez, Torrevieja ez. Mediterraneo ez. Mediterraneo ez? Kantabrikoa. Kantabrikoa. Oso ondo, eskerrik asko malbade. Horatzeko desiatzen nago, ingrediente berrioikin. Bueno, elkarrezketarekin jarraituko dut koktela iritsi bitarte, Koldo. Ura dukazu horren, nahi izan ezkio, egarritxuta balin bazadeten. Joseba Paulazta eta Ainhoa Etxebarria Maitearekin egon berriz zara Lasaga antzezlanarekin. Denbora luzez gainera, oso arrakastatxu. Zer modu zibiliziaten? Jo, hori izan da, esperintzat zoragarria. Segia da, iritsi zitzaigunean, klaro, Ainhoa, Joseba eta Irurok egon gara lanean elkarrekin obabakoak egiten, gero bai Resuma Kingdom Reinon Arriagan bai. Orduan, elkar ezagutzen dugu bastante. Eta hau iritsi zitzaigunean, irakurri genuen gidoia, eta zian zen, trama familiar bat, baina, sin más. Eta zinaren zaiatzen, Josebak aportatu zituen pila bat ideia zoragarri, eta eske funtzionatu du, de la leche, orduan izan da kriston sorpresa polita bai. Holtzan 2 urte luzez egon zarete? Hori, antzeslan batentzat ez, esan nahi dut, oso oparoa da. Ez da errex lortzen den zerbait. Bai, egia da, ez dala denboran mantendu intensidade berdinarekin, haseinan oso fuerte, beti azten dian bezala girak, baina bai, horregon gara 2 urte terdi bukatu genuen Malagan, euskal historio batekin, eta izan zan zoragarria hori bai ikustea, nola Malagako jendea bapanak konektatzen zuen euskal famili batekin, izan zan oso... Karo, komedia bada, eta egin duzu erderaz eta euskeraz, orduan, ez da?
hori zen muz, ez, askotan kontatzen dezue hau, ez, guk antzuzelan honekin, batzutan, hori, emanaldiak egiten ditugu euskaraz, beste batzuetan gazteleraz, eta nik esatet, Jesus, ki jaleo, ez, buruan eukitzea bi, ez, orain adez, desagertua telesailarekin ere egin dute, osea, bitan grabatu dute, lehendabizi gazteleraz, gero euskaraz, niretzako da jaleo bat buruan eukitzea, nola dara mazue hori, ze gidoia bi aldiz ikasi barra ez? Bai, hasieran da jaleo bat. Gero egia da, ohitzen zarela, baina batzutan gertatzen da, egiten dituzula pila bat bolo jarraian, adibidez, euskeraz, eta orduan tokatzen daren erderaz, da como beste historio bat, orduan da como, esaldi hau nola esan, porque egia batzutan itzulpenak ez direla zehatzak, orduan igual txisteak ezberdinak dira, eta orduan zen, como euskera san txiste hau edo san beste hau, orduan, bueno, egiten dugu errepaso bat beti hasi baino lehen hau, baina bai, batzutan da... Jaleo pixkat, ez da? Paula, ikusi izan zaitu, de hecho nik ezagutu zaitut, estandan, koreografo bezala aritzarelako lanean ere bai, bueno, Euskal Telebistako saio batean baino gehiagotan, guk adibidez betizuko gala egin genuenean, hor ere parte hartu zenun, zer moduz telebistako lanean, oso ezberdina da, gustatzen zaizu? Ba, gustokoa dut. Ze, azkenean, bueno, nire eskola maite dut, eta nire lana asko maite dut, nire altxorra da, nire ume txikia da. Baina, handik ateratzen naizenen nire papera aldatu egiten da. Ze eskolan zuzendaria naiz, eta oso eskola handia da, 600 ikasletik gora. Oso eskola handia da, ja 14 irakasle, eta bueno, guzti hori kudeatzea, ba, eromena da. Eta nire papera, ba, zuzendaria izatea da. Eta telebistara joaten naizenean, arabekin ondo pasatzen nikoa. Eta nago beti pozik, eta, bueno, beste modu batean. Aritzen coacha ere izan zinan, nola baita, ez? Nire lehenengo dantza irakaslea izan, zara, hori horrela, nik lehen esan diot, pat de bure ikasi nuen, eta hortik horrela, ez zaita ez du, inoiz. Eta hori guazenekoa, eta hori guztiak zurekin ikasi nituen, hori horrela da. Gero praktikatuko dugu pixkat. Ez eskerrik asko. Bai, mesede. Ondona, honi... Bai. Paula, zer moduzko ikaslea da aritze, hemen, egia esan, malbadekin konparatuta txintxona ariz da. Zoremen onak ditut berarekin. Benetan, ikusi, pade burrea gogoratzen du, oza, izena bakarrik gogoratzea ere. Bai, gogoratzen nahi, eta baina beti izan zenigun. Ez esan ezin dugula, Ez esan ezin dugula. Hori esan egintzen gogoratzen hortaz. Segurazkin asko esaten den, Paula, ezin dut. Ezin dut. Vale, osea que Paula ere ondo, ez da, irakasle bezala aritz, asko motibatzen zaituzte. Claro, bai, ez. Oso ondo. Malenekin goaz, mutrikuko jaietan dabil, egon zarete sekula mutrikun jaietan ez bada ere badakizen mutriku zoragarri polita dela. Bai. Ba entzun, segure ametsa dantza taldearen urte hurrena da ere bai, dantza hemen, dantza mutrikun ere bai, Malen, Gabon, konta iguzu? Gabon erea, babai, dantza leku guztietan, 1975ean sortu zen gure ametsa dantza taldea, eta jende askoren ametsa egi bilakatu da 60 urteren ostean martxan jarraitzen dutelako. Lourdes, hementxe zaitugu, bueno, zu hasieratik hortxe egon zinen, 3 urte zenituenetik? Bai, lehenengo agurra izan zen, ere lehenengo dantza, eta bigarrena taldian zagardantzia. Eta ekitaldi xeukik gendun, oin dela 2 aste, horrein gendun berriro ere zagardantzia. Eta izan zen guretzako unkigarrixia, oso aberatza, danok emozionatuta, baina, bueno, 60 urte horre holtza gainean otia, oso importantea. 3 urte zenituenetik hor, 63 urte dituzu, 60 urte harin ezaten da, baina zenbat bizipen eman dizkizu gure ametsak? Asko, ze hor pasatu da jende, asko herrikua, danok musutroken izan deulana, berdin jarraitzen dugu gure atzeko jende hau ere. Eta, bueno, dakauz 80 ume, dakauz beste 40 dantzari, 12 20 urteak bitxartian, eta txikixa dakauz lehenengo mailatikan, 6. maila 80. Eta, bueno, guretzako hori da, suspertzia kulturia eta hor mantenitzia bizi eta osasuntzu dagoen bezala taldia oso importantia. Txibatu didate kalean eskerrak ematen dizutela, eta ez bakarrik hori, omenaldian negarrere egin zenuela, emozionatu zinela, unkigarria delako. Bai, oso, eta hori da gehien bat, nik uste Mutrikuko herriak guri eskertzen digula, hori musutruk ibiltzakuan bizi guztian, boren eskerrona adierazten digute, ze malan egin deun, ze ondo jundan guztia, ze guapa gendozen, eta hori dana eskerko itzen dugu bihotzez.
Lourdes, badakizu gainera zer mutrikun, erraldoiek ere garrantzi handia daukate eta gainera zuek elkarrekin ere ekitaldi asko egin dituzu, ez da? Inezan ditugu inauteriak eta guretzako beurak oso hartuaria eta hori sortu zuanak, hori lago digo altxorra Siriakok demaza eta hori esker mila bizi guztia. Siriako Andonegik egindako erraldoiak ikusteko aukera izan dugu, gainera horietako bat, Akerbeltz, Veneziako desfilean egon delako. Ikusi bideoa. Mutrikuko erraldoiek jaietan indar handia daukate, baina badakigu Euskal Herritik kanpo ere Venezian ere izan direla, ezta? Joan zan urtean onginan, 2008ko martxuan jugina Venezia, bienalian Belgiako estatuak benizoan pabebe baten onginan 8 hilabete zehon da, Akerbeltz bertan, aurrek urtean, eta 3 taldekide junginan Alpeta lehenengo, gero Alpetatikan prentza baten onginan, eta handikan Venezia junginan. Saiatu gea euskeria, Euskal Herria zer dan, ze goeratan erizigean, hori dana azaltzeko, zabaldureu, Siriako beak nahi zoan leku batea heldu geha ez, mutriku arte mailan edo eta herri mailan ezautzea ematea, bere erraldoien bitxartez, eta itzela izan da buelta hori dana. Egun bet baina ez da geldituko, lan eta lan denbora saltzen, zorizontasune... Horre, Veneziako elkartian, zaban mutil bat, eta YouTube bidez ikusuan gure erraldoia hemengo kalietan ziar, Gustavo inzakon, da gonbidapena bialdu segun, da ara segun ginen. Hola, Euskal Herriko herri txiki bateko erraldoi batekin fijatzi ere, kuriosua da, eta aldi berian politxa, eta... Nik uste dudala gure kulturarekin oso lotuta dagoen zerbait, normalean mitologiarekin edo gure kulturaren garrantzitsuak diren pertsonaiekin eta dala gure adierazpen gure kultura bizirik dagoen adierazpen bat. Eta Akerbeltz batez ere, ze da erdik izaki erdi animali, baserriko edo etxeko animalien zaindari izan da, eta urtero ospatzen dugu herri askotan San Juanetan, Akelarriak, Akerbeltz da protagonista hortan, sorginak, sua, eta bar. Eta hori da guretzat lotura erakana lurrekin, herrixekin. Bizi berri beti txarotzen dago. Hombre, mutrikuko Akerbeltz Venezian egon bada, zergatik ez da Koldo Labarri Veneziako festivalean egongo, zinema festivalean. Bueno, nien naiz egon presentzialki, baina bai egon zan kompetentzia ofizial pelikula, hor estrenatu zan, eta ni horko aktoretako bat. Claro, pelikula hori, ojo, hor geldituko gea pixka bat, ze Javier Bardem eta Penelope Cruz... Antonio Banderas. Ai, Antonio Banderas! Claro, ni nahi de kotilleo. Ordu ningostienteki Javier Bardemea jo naiz ez. Antonio Banderasekin, de hecho, alfombra gorrian ikusi zaitugu ere, beraiekin. Momento kotilleo, Koldo. Zer moduzkoa da, zer moduzkoa da, Antonio, zer moduzkoa dira. Oso jatorrak dira. Bai, oza, netzako, klaro, azkenean, dira izar batzuk, orduan nik esaten zelan izango da haiekin lan egitea, zelan izango da egotea gela berean haiekin, eta gero konturatzen zara pertsona normalak, oso langileak eta oso jatorrak, orduan no un gossip, osea, dana normal, ez dakit, bai. Gero, sari banaketara eta aurkezpenetara, eta bar juntziate beraiekin ere bai, festa askortikan, jende importanteakin, zer moduzkoak dira festa horiek, Koldo? Bueno, ni festa askotan ez naiz egon, Baina, por Dios, txiko, Jesus. Ezin dizut, gantzan dirik eman, baina... Baina nola leike, ez nahi dut, zuri gomidatzen zaituzte horrelako festa batetara, Penelope Cruz, Antonio Banderas... Pelikula horretako festan egon nintzen, baina justo haiek, izan zen justo esten egunean, orduan haiek izan zuten, como el press day egun osoan zehar, eta festan haiek ezean egon, orduan, ni festa horretan egon nintzen, Nagore Aranbururekin, Manolo Solorekin, oso ondo bai, oso gustora, baina haiek ez zeuden festan. Bale. Hala ere, eromen bat ez horrelako proiektu batean parte hartzea, esan nahi dut, estatu mailan izugarrizko reperkusia izan duen pelikula bat, ez dakit superprodukzio bat deitu bezala definitu daitekin, estatu mailakoa izan daiteke, ez da? Bai. Asko aldatzen da, pelikula xume bat egitetik horrelako zerbait egitera, zure lana? Hombre, nik ikusten nuna proiektu horretan zan argi zegoela nortzuk zean protagonistak. Azkenean, egia da,
oso aktore gutze geundela pelikula horretan, baina, klaro, eske haiek zeukaten pisua, san oso potentea, orduan, azkenean laneko foko gehiena haien gana zijoan, logikamente, ez? Bai. Baina, bueno, gero berez, rodaje normal bat izan zen, ez dakit nola izan zen oso normala haiekin izateko pelikula bat, Lan egitea eta bar. Koktelak bazen ituzten Katerinean? Katerina bazegoan, baina rodaje guztetan dago Katerina. Hemen be bai. Eskaxa, hemengoa ez bezala. Hemen koktelak ditugu. Beitu? Eta banoa barrarun ze malbadiren lana gertutik vigilatzea gustatzen zait. Por lo que sea, bazpare. Gabon. Gabon. Beitu. Bale. Asi, barkatu. Ja, ondo, izotza be puntxun dao, barra garbi... Hau, sanidadeko baino okerragoa da, Osea, horra itzea, beti... Bueno, esan bezala, gaur ondartza freskagarria, etxen ja estoken dauzkeun osagai horiekin, naranjazukua, ananazukua, gaseosa eta granadina. Ez da kontatu zaten, une baten, nire ipar txikia eta zaiola, eta izan da gaseosa iriketzeko garaien botella zitzaitelako desmadratzen. Orduan, etxen kontatu bazeate, ondo, kontatu ez bazeate, nahieran momentu bilatu. Hola, par txiki bezala, nire desgrazitaz parreza izan. Bai, eta gero, etxan egin behar ez dezuena, da gaseosa gehiagi ez mutu, iriki aurretik, ze bestela malbadiri gertatu zaio mazera, gainezka indezake. Eben, goatu kokteleran, Paula eta Koldo, goatu hau, kokteleran gaseosa ez dala sartu behar, bestela, bueno, beste erabateko dutxa bat izango dezuen, nahi ez dezuena, pegagosoa dalako, eta beti hemen garrantzitsua da proportziok. Kasu honetan, dana berdin. Naranjati basoa botatzen daula? Gaseosatik beste bat, eta pina edo ananatik beste bat. Orduan, nik hau da nahia pronto utziet. Duda badakat. Bai, izan. Gero, laranja zatitxo bat jarri ez du koktel bakoitzai. Orduan, nire duda da, zeatik batzutan laranja zatitxoa eta beste batzutan, hau. Big darela, hori da, ertzei gusto emateko. Eta garbitu aldezu laranja, honea sartu Garbitu genuen ba. Mikrobiota mergenta, bakteria pila bat. Hoi zehantzako, transito intestinaleako eta hor mikrobioik eta oso nahi. Bifidus hauan. Bifidus, zuk esan, hauatik endu jaztu. Alaren ere ez du aspaldi honetan pixkazare jarrita fintxa marre, Bai. Zure beste recuerdoan neuken, Anoetako alaba nik uste nun. Venga, hemen importantea da, ondo astintzea, ondo iztea baitare, eta ben hau astindu ondoren. Aparra da hor, hoi normala da? Aparra da, esotikoa, oso, eta garrantzitsue, ere bai, koktelen. Gaur suerte aukiko zu. Suertea ez, esperientzia esate zaio hori. Aztelen pixkatekin etorri naiz, baina Paula gogoz da, koktela probatzeko. Bai, benetan, egarriz. Ez da, inoiz ona izaten espektatibak oso. Bai, 10 bat nereak ez ditu emango, ez? Bueno, ez da. Bueno, eta oain, honi deitze jau programa honetan Zeledonen jetxiera. Bai. Benzotako deu, granadina pixkat, gorri eda, baina igual du. Polilla, Claro. Txura ona. Garantzitsue da, bason ipur ditire pixka botatzea. Bai. Oso ondo. Eta barra hola gelditzea, badakizu hau etxen ja oso ondo dakizuen. Zure alde, zenban mejoratu ez dune unoitan, Eta, Jesus. azkeneko hau inbiritan ez gehatzeko, berdin. Egi da, baso honi zerbait pasazaio, Bai, honek ez dizu ondo funtzionatzen. Da, Geo, gauza bat, hemen kasu honetan granadina bota ez du pixkat ahojo esatean. Bai, begiz. Gutxi gore bera, Bai. Orduan hemen proportzioak ze? Oi, nik barrun dauzket. Dana dala, Koldo, Paula, oso garrantzitsua da, oain basok emateite honen iten detena da, barrai argazki bat atea. Dauzken mantxakin eta horrekin esposizio txiki bat ditet kuadro desberdinekin da. Abstraktua. Zuei bana oparituko dizuet. Gaurkoa oso politia da, Picasso gutxiokin aberastu zen. Nere zuk bat eman, eta nik bi emango ditut. Eskerrik asko. Ikerri, uste duzai karparra nola gaitu. Ondartza freskoa? Ondartza freskagarria. Bale. Hau torre viejan ez du ikusirein nahi. Mi eskere. Gero ez da polita urte gatuz. Bai, estetika mejoratzen nahi naiz. Zaporea eta ia... Nastu inberda? Bai, nahi bazue bai, nahi espazue ez. Baina garria da. Nahi espazue nerea gerrita inguzue. Gomendagarria da. Nerea imitatu. Eski polita dago bi kolorekin, Bai, baina eski bestela granadina. Nerea aurpegi hori probatu dituzu? Bai, bitu, oantxe guaztu. Malbadi, eskerrik asko, itxuraz osona. Oain, zaporez probatu lasai eta eman zuen iritzia,
Zer ditzen, bikote? Ahí está. Ba, bai. Ojo, A ber, hor notatzen zuen guztoi da mikrobiona. Azaleko, naranjan azaleko mikrobioik, horrek emate jo toke hoi. Gozat esango izut, indituzunen arten, top 3 nortxe sartuko. Top 12, ez da? Ez, 12. Paula, etzen una espero olako koktelo goxo. Ba ez. Nik ez da. Abisatu indiate. Ez da, nik ez. Hola, abisatu. Hola entzabiztete, propanda txarreinez. Bai, ez ozona. Nik ez behiratu. Da gero ze. Baina ikusten, orain, posposi nau. Zoragarri, Zoragarri. Ez ondo apuntautu. Ba, jendek errepikatik jau, berriz. Xeazti aldizazo, programa hau gautakon, eskatu ziten marmitako bat prepatzeko etxeako. Eta horri bilin nintzen. Ai, ama. Zubenetan. Bueno, mesedez, kasoik ezinek, erdia gezurra da. Entzun ondo, errenterin Madalenak hasi dira, Jonkas erreportaria bertan da, gaur txupinazoa izan da, eta gaina, festen inguruko abestiaren informazioa ere bai ekarriko diguz, ez da, Jonkas, kontatu, Gabon? Ez zaitugu entzuten. Bai, Jon? Bueno, mikroa piztea falta zaio, lasai, Jon, lasai. On, off, emaiozuta, berehala berriz ere zurekin konektatuko dugu. Egontzete sekula errenteriako Madalenetan? Zu bai. Oain dela ordu erdi. Ez esan? Benetan? Handik zatoz? Handik nator. Beitu. Benetan? Bai. Eta zer muz? Nera aita, bai, hangoa da. Jazta. Zure aita hangoa da. Hangoa da. Entzun dugu, ez da? Bai, eta txiki-txikitatik urtero juten naiz, eta, bueno. Oso festa polita Oso festa polita dira. Handik pasa naiz, askar. Giro politia zeon? Giro oso polita. Gure reportaria ikusi duzu? Ba, bai. Benetan? Benetan, urrutetik urbiltzeko egon naiz gola. Puntxuan. Ja, zandet, bueno, venga, Paula. Ja, hartuko etxea. Eta tira, donos. Bueno, ba, ea orain Jonei entzuteko aukera dugun. Jon, Gabon. Orain bai? Gabon, orain bai. Eta gainera harin entzen esaten, musika entzuten dudala, alde batetik, bestetik, baina zuek ni ez. Bueno, zuzenekoaren kontuak. Kontua da, musika eta musika hitz egiten baldin badugun errenterian, hitz egin bar dugu el centenario piezas. Hori delako bandetako eta gaurko Madalenetako banda sonora. Eta horretarako, horri da, Jon Bagez, bera da, Euskal Musikaren Artxibuko zuzendari oia, eta zergaitik tain garrantzitsua el centenario pieza hau. Bueno, kuriosoa da, pieza orain dela 140 urte sortu zuen Jose Erbitik Pedro Calderón de la Barca omentzeko. Eta Erenterriarrok erabaki genuen orain dela 100 urte baino gehiago, pieza hau erabiltzea Madalena festak hasteko. Eta Madalena festak hasi eta bukatzen dituzte pieza berarekin. Eta pieza berriak ere egiten ari dira gazteainak. Bera da, Aitor Manjada, hemen daukagu, eta gaztea zara, eta urtengo jaietako ereserkia bihurtuko den kantua egin du. Bai, bueno, ereserkia, saiakera bat izan da, baina hori, oaingo zau taldekoek, kuadriako eguna tabla antolatzen duten taldea, nirekin harremanetan jarraitzean, hori, ikusteko zerbait egin genezak egun, sare sozialetan tren bat egiteko tala, eta, idei bat bidali nien, gustatu zitzaien, eta, abestia bukatu nun, eta gaur atera dut. Herritik herriarentzat deitzen da kantua, eta espero dugu, ez gitzienez, el centenarioren indarra hartzea. Ze uste duzue? Uste, centenarioa hobeagoa dela, eta ez da inoiz bere mailara iritsiko. Humila, Jonek ze uste du? Esan dezakegu, centenarioa Madalenetako sintonia dela. Sintoniak jarraituko dugu musikaz gozatzen, hemen errenterian, Madalenetan. Agur! Ero arte, Jon, musika oso presente festetan, oso presente ere bai koreografiatan, oso presente pelikuletan adibidez, eta hemen ere bai, Aritz Mendiola. Zer dator orain? Ze ondo lotu dozune, Josita, denbora guztian. Josi, kolpeka. Orain da, konbidatuen momentu gogokoena. Nire sorpresen momentua. Oso ondo, bengoz, txalo ekintadana. Kopla da. Hemendik zuen lagun banak bidali digute bideo bana, baina bideo horiek jarri baino harinago abesti batzuk eskatu dizkiegu. Orduan pista bezala ni jarriko dizkizut abestiak eta zuek asmatu inbar duzue. Nor den bidali dizuena. Pertsona. Ulertu da? Bai. Paula, zurekin goaz, hau bidali digute zuretzat. Aber, nork bidali dizun. Badakizu?
Bai, bakizu nork dira. Bai, eske nire eskolako edo zeinek izan daite, oza, ez dakit... Zure eskola? A ber, venga, ba, busti zaitez, a ber, nor. Ez dakit Virginia. Virginia? Itxatzuzu Virginia dela? Bai. Edo batzuk, agian. Edo Black Labeleko taldekoak. Hau akademian asko entzuten duzu, Bai. Esaldi batzu ditu, bai. Asko abesten dugu, eta negarrasko egiten dugu abesti honekin. Baina zine jartzen du, hau? Baina zu jartzen diezu akademiako ikaste? Motivazio moduan, bai. Entrenamendua bukatzen dugunean, bai, zantzen diren ja, nekaneka daudenean, jartzen dugu abesti hau, bai, esaldia no dejes de soñar, eta hola, bueno, motivazio moduan. Coach moduan egiten detonekin, eta bihurtu da hipno bat bezala gure eskolan. Bale. Ba, Paula, begira nork bidali izun, bideoa gaur. Bueno, hemen gaur pausoka. Paula dago beste gela, oza, que zitzen behar dugu super baxu. Atu digute anekdota bat kontatzea, baina guk daukagu anekdota pila bat. Baina hemendik ezin dira kontatu, ez? Paula, edo zer? Bueno, baina gongara pentsatzen, zenbat bidai egin ditugun eta hor bai ditugula oroitzapenaki. Barcelona, Paris, Londres, Ibiza... Claro, eski Ibizan egin ditugu despedida pila bat, lehenengoa Virginiarena. Bai. Eta, claro, imaginatu ditugu, anekdota pila bat, gero izan zen nirea, eta, bueno, Paula, kontatu bat nahi da duzu, Ui. Eta gainera orain, bidaietaz hitz egiten, nora goaz? Bueno, nora zoaz, Virginia. Arizonara goaz, al mundial, madre mía. Bueltatuko gara esariarekin, bai edo bai, Pau. Venga, bagoazen. Bite zaitu. Mucho pila bat. ¡Qué sorpresa polita! ¡Qué polita! Ibizakoa zer da? Bueno, lo comía hor... Ibizan gertatzen dena... Ibizan gertatzen dena. Hombre, despedida bat, Ibizan... Zagin zenbat despedida ospatu ditugun ja, Ibizan. Da gure lekua. Ibizan daukazu etxea, ez da, Paula? Bai, nire gura saltakate hor etxea. Ostras, hori da, hor bat etxea, ez da? Bai, txiki-txikitatik hor bizi izan ditut nire udara gehienak, eta niretzat da zeruko zatitxo bat niretzat. Bai, eta area joaten aitzen nian lagunekin, pentsa. Hori, holako mediterraneoko koktelak hartzen ditugu. Urrengoan, ikusten, zena lotuta dago. Area joan beharko duzure etxea, errezeta hauek eta hobetzen. Bai, horregatik hain nintzen nio, radiadi. Azte buru honetan libre da, ez da? Bai. Bueno, ez, Arizonara goa. Bueno, horretira libre, ez da? Claro. Libre. Ondo. Oso ondo eskapatu du ez kontatzeana ber zer gertatu da. Bale, ez du kontatu nahi. Baina ez da kontatu behar. De ondo, ke majas. Baietz, bueno, Koldo, zurekin ere bai, bagoazte, badugu zuetzat ere abesti bat. Abesti oso politan dira, asko gustatzen zaidana gainera. Aber, norrek atzaizun gogora? Zema negarra besti honekin, norretatzen zaizu burura? Betusta Morlarena da, baina... Ba, eske izan nun momentu bat oso fuerte aspaldi Betusta Morlarekin, Madrileko garaiak... Ostras, ba, igual nire laguna Ainhoa Artetxe. Ainhoa? Zerraitik Ainhoa? Zuk beti egiten dizkiozulako berari ere bideo sorpresak? Ez, nik egiten dizkiot Ainhoa Etxebarriari, ez ditut bi Ainhoa, bai. Baina Ainhoa Artetxekin bizizan nintzen Madrilen. Ainhoa Artetxe agian ez, baina nahiko hurbil dagoen pertsona bat azaltzen da, edo bi. Ikusi nahi duzu? Venga. Ordoa. Kaixo, Koldo. Bueno! Eslat bat egingo dugu batera. Baina euskeraz, Koldo, zuko geratzen duzu gure Madrileko pisuan zer gertatuko zen festa baten ondoren? Etorri zela auzokide bat eta zuk zer esan zenion? Venga, ongi etorri, musu bat. Pertsona hori, ez da euskalduna, ez da? Clara Txakon ez da Clara Txakon, bueno, dira bilagunak Graziela Doniz eta Clara Txakon, baina eske Clara Madrildarra. Claro, osea, ongi etorri esan du jakin gabe esan du. Claro. Qué fuerte. Ostras, eske pisu batean bizizan ginen, Ainhoa Artetxe, Graziela Doniz, Jon Kamara beste lagun bat, eta Laurok. Eta izan zen gure lehenengo urte Madrilen, 18 urtekin, eta izan zen, hauek montatzen dituzten festa batzuk, baina en plan 40 pertsonako festak. No, baina benetan. Etxe barruan. Etxe barruan, bai. Nintzen formalena, eta karo,
auzokoak etorretzen zian, denbora oso, baina eske gure etxean zeuden 40 pertsona, eta orduan gu geneukan tuberia baten, sarata bat beti egunero, eta orduan, geunden helada del pavo, oza, tontotuta. Eta orduan tipo atorri izan, arrazoiakin, en plan, como, no son horas, eta orduan jarri nintzen, en plan, ¿y la tubería qué? Osa, en plan, pagarme 2 leches, baina bai. Nik uste dut hori... Horregatik esatek galdetizun, ez da? Bueno, aventurak Madrilen, ez da? Vale, eta euskarariz esango diozu, esan du pelikula bat egin nahi dura zurekin euskaraz. Hori esan du? Hori esan du! Euskaraz egin nahi zula. Bai, venga, haiek idazten dute, gainera oso idazleak dira, bai, Klarak idazten du, poesia idazten du, eta Grazielak idazten du, bai, así que zuekin nahi duzuena, osea, bai. Bale, esan da. Zuek askotan juten zeate kontzertutara, eta jaialdietara, musika jaialdietara, Tomorrowlanden ontzaten ez, bai? Ez. Badakizue DJ Rick izeneko DJ Euskalduna bertan egon dela. Adi, Malen Altuna berarekin dago eta, honen berri emango digu. Gabon, Malen, ala da, ez da? Mutrikutik. Gabon erea, bai, ala da, eta adi munduko eta Euskal Herriko historiaren parte den momentu garrantzitsu baten aurrean gaudelako. Riki DJ Mutriko Arra Tomorrowlanden egon zen, eta gainera lehenengo euskarazko abestia bertan abestu zuen. Zunerekin batera Sunday abestia bertan jo zenuten, Riki, eta zelako polita momentu hori, hainbeste jende Belgikako puntan euskaraz abesten, nola bizi izan zenuen? Seguruenez, nire bizitzako momentu honena, oantxe arte. Zezan oso harrigarria jende, euskaldun batzu bazo zen, baina jende erdalduna eta inglesa eta danak euskeraz kantatzen, zezan de itxuraz, jendeak ezautze zoan, eta etzata aztuko sekula entzuten noana nik betxik zertzan, arrenbeste jende hori kantatzen, pasagat izan zen. Gogoratzen dut, Sunday ateratzen duten momentua gainera udan, sekulako jita izan zen, udako abestia izan zen Euskal Herrian, eta ateratako kantua sortzeko momentu hori ere hemendik gertu egin zenuten, ez? Bai, abentxe mutrikun pasatu zen. Egun baten Josunez abien mutrikutik, ikusi ginen taberna baten, eta justo Tomorrowlandeko lehiak eta hori dana pasatu zanean izan zen, eta, torri zen, zen, Riki, ez dakizen, ikusunena, sekula ez ginen egon lehenuo, baina justo hortxe hasi ginen elkarrizketa jaukitzen, eta oso argi izan zian. Behitxu, pilo bat guztatez eta bitxi hau dana, eta kanta bat denetatea, euskeraz, elektronikoa, ez dakize, zer bitzesatzu, eta esan nion, guazen. Eta orduan, hori izan zen, 2020 inguruan, 2002 eta ginen kantia, orduan, Goginan elkarrizketak ukitzen, lanian, hemen bai, hemen ez, azkenian beak ere beste lan bazakan, nik ere bai, alginun moduan, eta azkenian Tomorrowlanden jo biharnoan urte hortan, pilak sartu ginen, esan ginen, hau, Euskal Herritxik ekarrin behar da, bai, ala bai, euskeraz zehose ipini behar da, eta kainan eta ginen, da nik ustaian jo noan bertan. Ze polita euskara mundura zabaltzea, gainera, ze polita baita ere DJ batentzako horrelako jaialdi batean parte hartzea, ze munduko jaialdiri garrantzitsuena da musika elektronikoaren arloan behintzat, zuretzako ere hori garrantzitsua izango da, ez gainera kontuan izan da, 20.000 edo 20.000 pertsonen artean aukeratua izan zinela, ez? Bai, azken finean nik bertan jo noan, ze 20.000 pertsona aurkeztu ginen lehiaketa baten, nik erabazi noan, eta Sarixa zan jaialdiko bigarren eszenatoki handizenian jotzia, gehi urtebete Tomorrowlandeko irratixan jabeteroko show bat eukitzia, nire musikia ipintzeko eta hola. Eta bai, ez dakiz izan da nire bizitzako momentu onena, zalantzago gaina. Sunday abestiak momenturen batean esaten du behin bizikota, behin bizitzeko momentua da hori. Benetan. Justo kantia Josunek sortu zuen letrak, eta behak zakan ideia hori, eta nik nahi noan ideia hori super ondo lortu zuen batzia, eta bertan, Tomorrowlanden jonoanian izan zen pasada bat. Geixema gaina, etzinela da mutuko, hitz horrek, baina txilixoka jendia, pasada bat izan zen benetan. Eta zeunkigarri harriki. Gaur ere Mutrikun ikusteko aukera izango dugu, zure DJ ekitaldia, eta gogoratu, Sunday entzun gai daukazuela baita ere, kanta zoragarria, eta Tomorrowlanden egon eta gero, hemen ere abestuko dugu.
Eskerrik asko, Malen eta DJ Riki. Bueno, osea, da, zoragarria, ez? Entzutea gure artistak, bueno, zuek bezala ere bai, ez da? Mundura zoaztela zuen artearekin eta jendeak horrelako ongietorri politia egiten diela. Hemen entzuten ari garen abestiataz ari zen, DJ Riki, zunerekin. Hemen daukat, hemen daukat. Jarri altu, etxean entzun dezatela. Temazo bada. Tomorrowlanden, Temazo bada, bai. Nahiko Tomorrowland, Bai. Abestia. Algora. Vámonos Tomorrowland. Hombre, berak esan du ez da, hainbeste milaka pertsona, ez? Jarri abestia eta, ez? Dantzan ikustea, euskaraz abesten, niretzat ez dakit, Olioipurdia jarri behartza izu izan behar du, hori berak esan du ez da, bere bizitzako momentuik gorena, bai. Justo orain da gainera, ez? Tomorrowland, osea, aste honetan, ez? Aste honetan izan da, bai. Ikusitute irudipila bat, eta pasada, jendea, pasada bada. Bueno, sensazio berak, ez? Batek adibidez, txupinazoa bota behar dunean. Hombre, beran jende pila bat. Tomorrowland baina askozo beha. Hombre, Errenteriako jaieta madaletan argi ibili, Bai. Arantxategi izan da txupinera. Eta Jonkas Errenterian dago, bueno, bere berri emateko, norekin zaude, Jonkas? Kontatu gaurkoa? Hori da, bere semearekin nago. Hemen daukat Jon Ezeiza, eta, bueno, zuretzat ere, egun berezia izan da. Berezia izaten da beti, horretako jaien hasiera delako, baina oingoan zure ama balkoain ikustea, zer sentitu duzu? Bai, oso politi izan dua. Bea gaina oso animatu ikusi dut eta oso politia denentzako. Eta nola izan dira aurreko egunak? Bueno, aurreko egunak izan dira oso mugituak. Eta elkarrizketak izan du ditu, irratirako, telebistarako, eta ondo. Eta atzo omenaldi txiki bat izan duzun, eta oso ondo dena. Bera, posik egon da, eta berarekin egon gara txupinazoa bota baino minutu batzuk lehenago. Guazen ikustera, ze kontatu digun. Errenteriako Madalenak hasiko dituen zuziria piztuko du gaur Larrea Baserriko Arantzateik. Eta gu beretzera etorri gara dena prest usteko. Txaldeon. Ze moduz? Ondo esan berko, ondo. Gaur eguna handia, ez? Oi, bai, oso handia eta pozez nago. 12 urtekin hasi zinen. Plazara juten. Hortxen jaion itzan baserria hor dago. Eskola 12 urte arte eta handik aurrean lana. Denak esateute honeat, zeianako, oizek leku ederrian bizitzeazten, bai. Eta duderik gabe, hau ere pregoian aipatuko duzu, ez? Ez dakit galdetuko dieten, zerbait galdetzeko dietean. Sorpresa? Bai. Nire mandiate hau, zapia, jaietako zapia. Igual lehenengo kontua, ez, jarri bat? Bale, eskerrik asko. Kontentu, erregalu hoi indietelako, enun esperonik, oixe. Urte asko lan hain de, baina enun erregalu hoi espero. Zure seme Jonek hartu du lekukoa, eta... Ez desiatzen nagon. Ja, aberrenezko bilatzen naiz, Eske bala gara, Arantza, eta herrira iritzi berri, orain pertsona ezagun bazara. Bai, lehen hori bai, Lehen hori? Lehen hori, umeste urtian, egon naiz herriko jendiakin. Ez esaten dizu jendeak? Noiz orionak, merezidetela, umeste lan hain detela, eta merezidetela. Iritsi gara udaletxeko plazara. A ber, ze arratsalde goxua pasatzen dugun. Urduri zaude, ez espero duzu? Bueno, ondo pasatzia. Eta elusio hondiakin, eta rekuerdo bat nire bizitzako eukitzea. Joan dizula, gozatu. Bai, ondo pasako, ondo pasako. Arantxa, Otegi ikusten ari bazara,
zorionak, eta ze poza Euskal Herriko emakume baserritarra komentzea. Ze ondo errenterian egin duten hau, ez? Nahiok nuke, desde luego, beste herri askotan ere hartuko balute adibide hau, eta egingo balute bai, ez da? Oso polita izan da. Bai, zoragarri. Bueno, eta orain zer dator? Orain dator, nire kuskusatzeko momentua, Nerea, ni ibili naiz hor zuen sare sozialetan, bila eta bila, begira eta begira, ber zer aurkitzen dudan, eta Paula... Batez ere Instagramen, ez da? Batez ere Instagramen. TikToken ere ibiltzen naiz, baina bai, Instagramen gehien bat. Eta Paula, ikusi dugu zarela camper girl. Zarizela mundutik hor zure Westfaliakin gora eta bera. Furgonetak, etxeko jendeak ulertu dezan. Furgoneta bat dauka eta hortik ibiltzen da. Eta ze furgoneta dauka. Eta ze furgoneta gainera. Oso ondo, ez da? Hortik bidaiatzen eta dana, hau, txoio bat, ez da? Bai, egia esan, bai. Eta gaina nahiko hipia alde batetik, ez da? Ni pentsatzen nahi nahi zaritz akademia bat irikitzea, porque etxea egitza. Halako furgoneta bat. Orain ari zonar. Lagunduko dizut, Nik empresariales ikasi dut orduan lagunduko dizut, nahi baduzu, Ni dantzari bat jargo nuke, baina izu. Ja, dantzaria ni ez dakit oso dantzari nahi zen, baina Paula, nik galdera baduzu etzat. Zertaz ari zara iesean? Ba, egia da. Galdera hauin behar du nire buruari, egia da. Ez horretakoa zan, ez? Orain geratuko nahi zor. Ez, oin benetako ideia, benetan inspiragarria izan behar duela horrelako bidaiak egitea, eta hortik etortzen zaizu? Ba, mira, egia esan, ni ez nintzen oso furgoneta zalea, baina nire bikotea, Santi, furgonetaren jabea da. Eta berarekin, alde batetik bestera nabila azken urteetan, eta aurkitu etor, ba hori. Ies egiteko modu bat, agian bai. Agian bai, ez da? Bai. Eta inspiratzeko ere, bai? Ere bai. Batzutan, nolan zabaldu bateak, furgonetakoak, eta hor ondartza ikustea, pues, nahiko romantikatzen hori, Eta kontrola askatzeko modu bat ere. Ez dakizu non egingo dezun lo egun hortan, zehola da, edo zer jango dezun. Improvisazioa lantzeko. Bai, kontrola askatzeko. Bai, bizigara oso, ez, mugatu eta ordutegiekin. Hori, osoko, bai, dena kontrolpean, pixka bat improvisatzeko. Furgonetakin ez dakizu ze, egun hortan, hemen euria egiten du bono, ez taldea. Claro. Eta hemen osten dutelo egiten, hemen bai, baina hemen ez. Eta, hola, eta orduan gozada da. Gozada bada. Oso gomendagarria, ez da? Bai. Oso gomendagarria Koldoren Instagramean sartzea ere, bai. Hor jarri da zorpeia holan beldurra, zer uste duzu bat atarako? Nik badokat furgoneta bat, txikiagoa da, ez da furgoneta topa, baina... Ez dizugu intxusi hori egingo, lasai, Koldo, lasai. Nik ere baina. Ez dugu atarako. Beste gauzat. Baina, bai esan behar dizut, azken egun hauetan egon naiz nahiko obsesionatuta zure katuarekin. Ba, behiratu hori, Ariz, behiratu zazu. Dauzkat, gainera, bi katu ere dauzkat. Bi katu dauzkazu? Bai, dauzkat. Gainera, zure katuak dauka, horrela, aurpegi oso, berezi bat, hola, mala hostia aurpegi nahiko badauka. Hor ikusi aldugun, zure katua. Eta bere urte betetzea izan da, eta dena dokumentatu duzu. Nola izan da, hau? Ez que Lemon da nire bizitzako maitasuna. Benetan, Lemon. Deitzen da, bai. Limoia? Bai, lemon, baina lemi, oza, ditu izen pila bat. Daukalako kara de limon horrelako... Bueno, eta kontua da, bueno, persa denez, izan ditu, bueno, beti ditu osasunara pila bat... Pedigri direnak eta... Bai, eta orduan, beste unan bere 5. urte betetzea esan zen, eta niretzako da, pues, eske da nire umetxoa. Zure umetxoa hori galetu behar nizun. Despistatua, osea, despistatu orduko biurrikeriak egiten dituen horietakoa da, eta txixa, de repente lekuren baten, horrela... Superona da, da oso txakurra, osea... Aldatuko izun irarekin, Hau da, komunera noa, komunera dator. Osea, horrela. Dependentzia pixkat eukitzen dut eta katuek, eta... Eske da zoragarria, benetan. Maite minuta ikusten zaitu katuarekin. Bai, eske nago maite, benetan. Jende asko ez du ulertzen, baina netzako da nire, osea, da nire. Nik ulertzen zaitu. Nik noski ulertzen zaitu dala. Bai. Eta gaina eske da, hain jatorra da, osea, benetan, da ona. Daukarpegi txarran aurpegia, baina eski ez... Ez dauka gaizta aurpegia, dauka horla asarre egotearen aurpegia, edo ez dakit. Baina eski da, benetan, esagutze dutenek badakite eta... Oso polita. Oso polita. Pentsatu duzu Instagram personalizatu bat irikitzea katuari, orain oso moduan dago. Maskotei eta horrela sare sozialak irikitzen dizkie jendeak, eta ojo, hor mundua dago, jendea, aberastu, ez dakit, baina hortaz bizi da, Ez. Utziko diogu.
Vale, oso ondo. Pues hor utziko dugu. Beste Bueno, Marri Histori urrengo urtean, bere urte betetzen beste Marri Histori, eta listo, nahiko. Hori da. Bueno, azkar batean agurtu beharrean gaude, Arizonan, munduko zorterik onena, hip-hop txapelketa horretan, Paula, animo asko neskei, eta ea bueltakoan, bueno, berriz ere etorrita kontatu. Bai, etorriko naiz. Eta kontatu zer moduz. Eskerrik asko, primeran egon naiz gaur. Koldo, udaran ze plan? Babitu, abuztuan sudurretik operatuko naute, orduan egongo naiz abuztu osoa, hola, reposoa. Bale, eta hori, arnasa hartzeak kostatzen Bai, ez ezin dudalako arnastu, akalako tabikea mugituta, bai, vegetazioak, eta bueno. Bale, bueno, ba, orain nabil egudaz disfrutatzen. Bale, pues, animo asko, Bai, gero seguru lan ugari etorriko dela. Oso ondo jongo zaizue, arrakasta denentzat. Eta guretzat ere, bai, Malbadi, Aritz, placer bat izan da, beste gauz bat zuekin egotea, eta etxeko, biharremen izango gara berriz ere, gaueko 9:20 inguru. Uda pasan, aio, bihar arte denoi, agur. Ondo, engaltza.